Gerra hemen hasten dela esaten dugunean, ez da metaforikoa, literala baizik 200 enpresa baino gehiago aritzen dira industria militarrean, eta Eusko Jaurlaritzak 100 milioi euro baino gehiagoko inbertsioa egiten ditu subentzioen bitartez enpresa hauetara. Horrela adierazi du Mikel Torresek lehendakari ordeak esanez industria militarra Euskadin industria potentea dela eta haien babesa izango dutela. Eta hau lotsagarria da eta salatzekoa. Ikuspegi antimilitaristatik salatzen dugu eredu ekonomiko honek enpresa irabaziak lehenesten dituela giza eskubideen, bakearen eta justizia globalaren gainetik. Kakitzatetik proposatzen duguna eta betidanik proposatu duguna da errekonbertsioa industria militarretik errekonbertsioa industria zibilera, ezta? Euskadin egon dira adibide batzuk, Orbea enpresa bezalakoak, posiblea dela pentsatzen dugu.